Miguel, hau martxa ziok ez, motoia? Gorrilla ziok, argilla. Oide, daldarka, hola berdi. Haitu! Ramontxu, garaile! Neskatan! Referentzionak, Ez de txarra, Ara kajun batzuk ez? Ara... Baina nagoa, zeia! Xia, orduan, xia duingo jo, ze? Venga. Bai, juteko atoa letxegun batzuk, eta vuelta komerik. Venga. Nixi hau? Geldiu, gainzuek, geldiu pixkat. Geldiu pixkat, xi hau... Berta ziga, venga, ba. Bueno, ondo heldu, Ja, korrindik, egun batzu. Soltatzen jugun, ja? Baina, igo ondo, zehatu. Igo ondo heldu. Bai. Baina, man. Ni uste, guk indarrik eman gabe korrintiekin gu dirigiu bakarrik handa, bertan jarriko batzu. Hobeto. Ez? Bastante hobeto. Ja. Ramontxu, prest! Bai! Aballanes, prest! 10 segundu. Hasieran zuzendu, Jabago azarata. 2, 4, Venga. 3, 2, 1, ba! Ondo guaz. Magallanes! ¡Vamos! ¡A favor!
Ziagoan pala motxa, guk. Sartu. Hemen ondo guaz, arrimauta, Eba, para Lucía. Ondo. Erditik aurrea a tope, Patroi! Estamos en tiempo, estamos en tiempo. Buscatuek. Segi, segi. Segi zue. Segi zue. Beraz, denbora ofizialen arabera, Magallanesek irabazi du. Txanda hau, 4 minutu eta 30 segunduko denborarekin, eta Ramontxu berriz, 4:11. Txalo bero bat, bientzat. Bizkaia ikusi dugu eta azkeneko txanda deneta lehiatua. Hostia, Toleta te hace, tío. En los momentos cumbre, me cago en la puta. Zer. Ni mochila hartu behar. Mochila. Y el kartu bat jukau egin, esku emateko. Eta gizonezkoetan berriz 3 minutu eta 56 segunduko denborarekin, eterna batela, eterna gaurriarekin, zorionak, garaileei eta zorionak parteak